Guk azkenean gure senideak dauzkagu zaharren egoitzan, eta nik uste dut familia bakoitzak bakarka denbora desente genera malaia ikusten alde batetik gure senidek zuten arreta eta zaintza hori negargarria zela. Nik uste dut gano gertatu zaigula, askotan iruditu zaigula igual gure senidei bakarrik gertatzen ziren zerbait da. Zer piztu gaitu eta zer batu gaitu senideak azkenean? Egoera larri horretan azkenean ardatz nagusienetako bat dela lan prekarietatea dagoela. Orduan langileak beraien aldetik mugitzen hasi dira, egun badakizute greba batean dabiltzala, eta azkenean gabezi eta karentzi horiek guztiak pixka bat azaleratu edo areagotu dira greba daukagunetik. Jesusen Bihotza egoitza lehen arduradun nagusiena diputazioa da. Diputazioak azkenean subkontrata ezberdinak hartzen ditu egoitzako departamentu desberdinak kudeatzeko. Ez dago inongo gainbegiratzerik, ez da superbiziorik egoten enpresa hori ez zen inongo gainbegiratzerik egiten. Azkenean, enpresa horiek etekinak besterik ez dituzten nahi, eta bihurtu da negozio batean. Higiene falta, medikazioa ematerakoan akatsak, ez egun bat eta kasualidadez ez egun bat bai eta beste bat ere bai. Baldean ez dago ningún superbisiorik, ez da inor arduratzen sukaldean gertatzen denaz, janaria etzaile iristen egoiliarregi, iristen zaien kondizioak ez dira hoberenak, linea hotzak iristen dira ordu batetan bazkaltzen badute 12:05 eta ensaladia rusa bat izan daiteke, 12:05 salan dago 25 gradutara egoiliarrak bazkaltzen hasten diran arte. Eta ez dago denontzat. Egoiliarrak kontatzen dizkigutelako, baino jakin 140 egoiliarretatik 100 bakarrik daudela kognitiboki ongi. Beste guztiak ezin dute ezer kontatu. Ongi daudenekin gauza bai gertatzen baldin badira, gaizki daudenekin zer ez da gertatzen. Eta nork egiten du horren superbisioa? Inor. Orduan, egoera ez dakit zer egiten zaizuen, guretzako oso larria da. Herritarrak dira, eta honea udaletxea gatoz mesedez eskatzea, salaketa hontan gurekin batea etortzea dena, hau batez, eta laguntza mesedez konpontzen gertatzen ari dena. Deno jakitun zeatela, zatik ez da lehenengo aldia holako mozio bat aurkezten dela udaletxeanetan. Eta zuek udaletxe bezala, senideak baino erramintak gehiago dauzkazue. Benetan eskatzen dizuegu hausnarketa sakon bat egitea, eta gure etorkizuna dela baita ere, gure etorkizuna da. Gaur egun aire daude, baina epe motzean edo epe luzera hantxe izango gara. Gaur lortu dezakeguna etorkizuna izan daiteke, orduan mesedez hausnarketa sakon bat egin eta goazen danok batera. Eskerrik asko.